Arratsaldeón, Josean. Arratsaldeon. Baina, Arratsaldeón. zer moduz? Oso ondo, Josean Bengoetxea, aktore donostiarra. Eta Zerra? gaurkoan Hil kanpaiak pelikularen inguruan hitz egingo diguzu, ezta? Da, bai. Zer esango deu? Pelikularen trailerra ikusgai daukagu, jada. Eta, bueno, konta iguzu pixkatxo bat, noiz hasi zen proiektu hau, noiz grabatzen hasi zen, eta zema denbora iragun duen. Ja, bueno, hau urte, joan den urteko gauza da, eh? Ez dut ondo oroitzen ze datetan, baina nik uste abuztu bukaera aldea edo hasiko ginala, edo iraila urria parte horretan, eh? Udazken hasieran edo aldekalderaino. Eta iraupena, ba, horren ginen, zazpi astetan edo Nafarroaldean gehien bat, bai, hor beran ibili ginen, bueno, artikutzan, ja, pelikula guztiak egiten dira artikutzan ebai, beran, eta bueno, beste bat tokitan, baina bai, gogoratzen dut hor, Nafarroaldean. No? Eta ia da hasi zarela kontatzen, zein lekutan grabatu zenuten? Zein leku egingo zaizkigu ezagunak? Bueno, ba, beran, adibidez, hor bala, badago, nik hola izenez toki, oza, baserrik eta ez ditute, Bueno, ez ditute, en memoria gero eta testuetarako bakarrik aprobetsatzen dut, nire Bueno, zaukadaren gutxilla. Eta bai, baina beran gogoratzen dut horre, malda baten gizon baserria zeola eta la, larun guztia ikusten zan. Ez, eta hori gogoratzen dut. Gero Lesakan ere egon ginen, Lesakan dagoen egoitza etxe zar bat, pentsatzen Lesakarrik ezagutuko dutela, eta nazkatuko ziala ere gu handik ikusteaz, eta zeneko deseroso izaten da askotan, nik ulertzen dut. Herritarren zate, ba, zertatoz, en fin, lezakan ebai, eta nik uste artikutzaldean. Gero ni ez nintzen pelikula guztian egon, beraz, bueno, egongo dira beste hainbat toki nik konkretatu ezin ditzakedanak. Pelikula honen aktore protagonistak Bera, Itziar berako Itxio, Elizan ere bai. Berako Elizan orain berako gogoratzen dut dina. Elizan. Bai. Bai, Bai, bueno. esaten nuen, pelikula honen aktore protagonistak Itziar Ituño, Eneko Sagardoi eta Jon González ditugula, Bai. baina zu ere hortxe zaitugu eta zure pertsonaiaren inguruan ze kontatu dezakezu. Ze moduz bizi Bai, izan bueno. duzute Eta pertsonaiarekin harreman hori. nerekin batera daude ere Iñigo Aramburu, Asier Hernández, Dorleta horreta Bizkaia, eta gero gazteak direnak ere baina ere Amazo, eta, bueno, hainbat, na parrik ere badago. Eta, bueno, bai, nire pertsonaia, bueno, pertsonai, historia hau ezurren inguruan asko doa, ez? Thriller bat da, eta thriller bat bezala, pues hori, toke beltza dauka, iluna, ia dena gauez gertatzen da. Eta bueno, ez ur batzuen aurkikuntzarekin hasten da. Holako etxe baserri ondoko zelaian ez ur batzuk agertzen dira eta horren inguruan ba bueno, zer diren nondik dator zen edo zer zentzu daukaten ez ur horiek eta horren inguruan gertatzen direnak, ez pelikulan. Nik ez dut asko aurreratu nahi, nire pertsonaia, bueno, hola, presentzia nabarmenagoa dauka bukaera aldera, hor ikusten da, hor izkutuan dagoen pertsonaia hau, berez lurperatzailea da, beraz ezurrekin badu harreman estua, lurperatzailea da, eta bon, zer esango dut, hor, pertsonai zentrala edo Itziar Ituñoren emakumea da, eta horren inguruan badaude bereak diren eta beste ingurukoenak diren ba, maitasun harremanak eta ez? Gizonezkoak inguruan, bakizu, euliak bezala. Eta agian nizan aiteko bitako bat, edo ez? Bueno, Ez. edo ez? Ez dakit. Ikusiko dugu. Bai. Eta kontatzen den Hor historioaren jatorria.
Norbaite kartela ikusten du kartelan ikusiko du hor bera, emakumea bera, eta norbait belarri eta bera, belarrira zeo zetsaten ari zaion norbait. Pertsonai misterioso bat. Bai. Oso ondo. Eta bai, galdetzen izun, zein den kontatzen den historiaren jatorria? Bai, jatorria. Berez hau elaberri baten, novela baten oinarrituta dago. Ez, joder, ez dut hemen Mirenen, hogeita hamairu ezkil izena du elaberriak eta abizena ez gogoratzen. Miren, bakatuko dit. Berak, Azpeitiari idazle neska gazte bat. Dut, abizena gogoratzen. Eta bakatuko dit. Eta hogeita hamairu ezkil izena du. Bai. Ni liburu irakurtan neukan, kosta egiten zitzaien imaginatzea hori pelikulara eramaten. Oso ondo dago, elaberria. Baina Imanolek zuzendariak Naparra aurre bai. Sakanakoa da, ze Arbizuko uste dela, Arbizukoa. Iruñan bizi den arren. Berak beste buelta pare bat eman dizkio hasierako oinarrizko historiari eta bueno, agian sinematografikoagoa den historia bat atera du, ez? Klasikoagoa den historia bat, ez? Beste hau no, normala da, irakurrera zabalima da, hau ez da ikusterraza, ez da? Baina oso irudi potenteen bidetik dijoa pelikula, ez? Nik hori ez aipatuko nuke nabarmenki, ez? Hor daude dialogoak, daudenak, ez asko, bueno, nik ikusten dela ere euskaldun nortasuna ere bai, ez? Hitz gutxikin zenbat esan dezakegun eta baina bai irudiak oso indartsuak dira, oso indartsuak dira. Imanol, igual, bueno, en galdera badotaia zu, eta nimen aztena izizketan, eta aztegin noiz arte. Oso, no, hortarako gaude, hemen, hortarako. Vale. Ba, Imanol, eskarrentu handia doka pelikulak ikusten oso sinema zalea da, ikusle. Eta, bueno, aldi berean oso ikasia da, sinema gintzan, eta estatu batu entan erikasi du, eta, bueno, bat labur metra egin ditu, hau berre bigarren pelikula da. Baina hortaz aparte zan duen bezala oso sinemaz zalea da. Bera, gaina bere lanbidea, Iruñeko golenetako proiekzionista da, beraz, hor dabil jotak ez bakarrik bai, aukera zen, eta bueno, horretan lanean, segunero. Eta nik uste gehien erakartzen dien sinema sinema zarra dela, ez astapeneko enkuadreak eta irudiak oso indar handia duten zine hori guztatzen jo berari, ez? Ia mutua esango nukenik, edo eta nik uste dut eragina duela pelikula honetan guzti hori ikusten da zatizut. Beraz, isiltasun horrek ere protagonismo dauka, ez da? Bai, oso isiltasunak eta eta sortzen isiltasunean sortzen diren beste normalen zuten ez ditugun beste soinu horiek, ezta? Ezkilak edo basoko soinuak, haizea nabarmena da pelikula honetan. Haize desberdina daude eta segun gainera segun ze pertsonaia agertzen den, oso sutila da, ez? Baina ze pertsonaia agertzen den, ba haize mota bat azaltzen da hortik ere bai, ez? Ba mamuak izango balira bezala eta handik asko maite dut berak nola rodatzen duen eta zezina egiten duen, ez berak. Ez oikoa da, ez oikoa da, baina salako sofan harrapatzen zaituen horietakoa. Eta musikak beraz ere paper garrantzitsua dauka, ezta? Bai, baita ere. Nortzuk sortu dute filman agertzen den musika, jakingo zenuke esaten? Bez. Vale. Osondo, vale.
Eta horrekin lotuta ere, aurtengo Donostiako zinemaldian... Ez da, egitezote da, Pascal, hor. Pascal, bueno, ez dute, izinik aripateko bestela, norbait utziko de kanpoan, eta zer dut. Lasai. Bai, esaten nuen Donostiako zinemaldian parte hartu duela, ez da? Ze kontatzen diguzu horren inguruan? Ba, bueno, kurioso izan zan ere denon esperientzia gainen ere are ni Madrietik, bo, Madrien bizi naiz orain momentu honetan Madrien nao, ez da, Donostiara izan, izaki. Eta ara azken momentuan baimena lortu nuna bari, ez den aldira joateko, lanaren poderio ez da, ezin nuen, baina bueno, azkenean lortu nuen. Eta jo, bakizu, bueno, garai hauetan dauden dauzkagun baldintzekin, ba, arte derretan eta zinean, eta, bueno, oso berezia izan zen. Kuriosoa zen, alfombra gorriak eta gero, ba, jenderik ez ikustea inguruan, ez? Baina, bintzat katxion da sartzen nuen dena, baina gero barruan, utxuneak utxune legalak esango nuke, beteta zegoen, ez? Beteta zegoen. Eta harrera itzela izan zen, egin izan. Esatizu nik, bukatuta pelikula, bueno, tokatu zait, ez? Urteak gora hoaz, eta tokatu izan zait beste pelikulak estrenatu izana, eta horrela bukatu, eta bi, hiru segundo pasatzen denean jendea, xili dagoenean, zato, ja, ostras, pelikula honek jodu. Ez? Mm-hmm. Ez dela mugitzen azten eta harrera izan zuen, harrera hona izan zuen. Beste anekdota kontatuko dizudana da, ba, bukaeran jo beti gustatzen zaigu elkarrekin egon, bai olako festivaletan, ba, ezagunaren publikoarekin harremanetan egotea, zegazkon ezagunak dira, etxean gaude eta gure artean ere bai zehose hartu, gaina pare bat edo. Eta ze izan zen ura, ekaitza etorri izan toki guztietatik, jotzen, jotake, eta denak sakabonatu ginean, ni hemengo, bueno, neukan erropakin joan nintzen, baina jende bat edo bestea joan zen, ba, asko ze dotoreago, badakizu, bai, eta guzti egin da, bueno, desastre dutxa izan zen. Baina, bueno, humorez hartu genuen, hori anekdota bezala zaten dut. Uh-huh. Eta pelikula honek ze gai jorratzen dituela esango zenuke? Hola, spoiler gehiegi egin gabe. Bueno, beti horren esateizu estilo atletik, osea, zine beltza dago, ez, badago ikerketa bat, polizia ordorleta eta jon egiten dute poliziena, baina horretaz aparte maitasuna eta jelosia anaien arte teko egon ezin egona, ez? Hori, zesan monuke gehiago. Bada ambizioa den, nik uste duten ambizioa, ez da, hola, personai bat. Ez nabarmenki txerren personaia, baina bai beste engan badago, ez. Anaien arteko liskarrak, ez? Anaien arteko liskarrak. Eta horren poderioz, nik uste esango nuke, gizonen arteko guda edo borroken poderioz, ba, leiaren poderioz, ba, dena ba, bertan bera geratzen dala, ez, eta emakume baten desioak eta ametsak, eta zapusten dira betiko, baina betiko. Pelikula honetan bintzat betiko, ez dago, itxaropen gutxi dago. Oso ondo. Eta, bueno, COVID-aren egoerak ez dakit zein eragina izan duen, pasaren urtean grabatu zenuten, baina aurtengoari dagokionez, eraginik izan du egoera honek? Proiektuan? Bueno, izan du, izaten ari da, guain, promoziorako adibidez. Zuhortzaude, ni hemen dago, egon gintezke hor edo hemen, biok, hori esteko, baina, bueno, hori ez da latzak, latzekia igual.
Baina bai estrenotara joateko, beste, bai, hori presentzialak egiteko adibidez, eta prentxaurrekoak emateko garaian, gero aurreztrenak ere izaten dira, Euskal Herrian, hemen Madrien tartean behin, baina, bueno, bidai horiek ezin egin daitezke. Hemen mugimendu gehiago dago, baina Euskal Herrian eta Nafarro, oza, Nafarroz Euskal Herri esan ikusten da nola dagoen ere bai, eta ez da egite gora betean momentu honetan dauden, baina, bueno, hori promoziorako eragina bat du. Gu rodaje garaian, ez, gero ondoren hasi izan dena, ez. Eta gero ja, bine estrenatuta ere, bueno, ni nahi ba ezu zinari buruz, esan duzu toro korrean ez bakarri pelikula honi buruz, baina ikusten COVID-ak ez daukala bakarrik guzti zinea, jendea zinera joatearen errudun bakarra, ez? Gauza asko daude atzetikan, ikusten dute pandemia zi baino lehen eia zizala purpa bera beruntz, ez? Baina COVID-aren inguruan gertatu duena da, guk adibidez, aktoreok, bueno, momentu honean gaude. Lanari buruz, bueno, momentu buruan, antzerkeri buruz ez dugu hitz egingo, ze hori beste gauza bat da. Baina zuen eta dio ikusentuz neskotan, ez? Orain egiten ari direlako telesailak eta dena delakoak, ez? Zerratik, ba, bueno, etxean piztu, mandoari eman, eta bertan ikusteko aukera daukazulako. Eta pandemia zi baino lehen, ja aldaketa sortatu izan bazen, hasi bazen, nik uste pandemia, behin pandemia zita asko ze eragin handiago dagoela, nik uste asko ze errotuagoa dagoela nik usleen ganen etxean mandoari eman eta etxetik atera gabe pelikulak, seriak eta dena delako ikusteko autua, ez, erabakia. Eta horrek badu, nik uste dut ja telesailekin, Netflixekin, HBOkin, eta guzti hauekin hasi zala, pandemia baino lehen, baina guen nik uste dut asko ze latzagoa dela. Ez. Eta hor dut, jakinik gainera, horrek badu poso bat, ez? Badu eragina, hemendik aurrera nola audiovisuala, zinean nola ikusiko den eragina badu. Baina hori ez ezik, gaur egun baditugu gure murrizketak, esan dute pelikula zine aretotara, ba sartu daitezkenak. Errestasunak ez dauzkagu. Nik uste, latza da, hemendik aurrera, nik orokorrean egin ez pelikula honi buruz, baina okay, ez dakit zen den egoera. COVID-ak eragina dauka, baina bai, ikusiko dugu, baina ez naiz bat itxura open txua, kasu honetan. Ja. Eta, bueno, aurrera begira, noiz ikusi ahalko dugu pelikula zinematan? Bueno, ostiralean da estrenua. Ostiraletan ja badaukazue, zinean. Eta egin ontzau den, eta ez da ginen ondoren, baina bueno, hor dago esango dizut, hemen bidalitako kartelean hor agertzen da zenun zaude, momentu honetan. Iruñean. Iruñean, ba hori, golenen daukazu ikusi dut, ba? Iba, getxo logite madri dortizak bai, Iruña Pamplona da. Golenen, bai. Dago. Ostiraletik aurrera. Pasando. Ja, Nafarroaldean, bueno, Nafarroaldean Iruñan, oraingoz. Pero pentsatzen, mira, Lizarran ere bai, Lozano zen. Pero pentsatzen deia herri-herri dero aukera izango dela ikusteko, baina bueno, asteko ostiralean hor daukazu, golenetan. Agian Imanol bera hori, izango da proiekzionista nik ez dakit, momentu horretan baina. Bai. Osondo, ba, bueno, ikusle guztiak animatzen ditugu ostiralean filma ikustera joatera. Eta ez daki zertxo bait gehiago kontatu nahi diguzun, pendiente gelitu den zerbait? Bueno, ba ez daki beti geratzen zaizki gauza pendiente, oso gustora egon naizela eta, bueno, nahi zunerako hemen gaudela, berriro beti ere. Aha, oso ondo, Josean.
Ba, placer bat izan da zurekin ratutxo konpartitzea eta kontatu izkiguzun guztiak entzutea. Beraz, oso ondo izan eta hurrengo arte. Oso ondo. Bai, Bai, eskerrik eskerrik asko. asko.